5 urteko talde bagara, ez. Gara Maider, gara Eki, gara Araz, gara Galder, gara Edurne, gara pertsonak. Eskola txikian iruditzen zait, nik ikusten duten bezala familia bat bezala. Adin aniztasuna tratatzen da ume bakoitzaren beharraren arabera. Apur bat, anaien arreben arteko harreman hori irudikatzen da, baina eskolan. Indarra magnetikoa eta elektrikoa, ez? Eman? Ikusiz, maixuk gure seme-alabekin asko inbolukatziela gutxio ez. Dola 5 urte 5 ikaslerekin genitu ginen. Ume kopurua jaistema da, eskola itxingo digutela. Arazo bat daukagula, bildu denok eta soluzioa bilatu. Gaur egun 17 gara. Lortu genuen nahi genuna eta hori jaio ziren haur guztiak hemen daudela. Beti aurrea. Inoiz ez dugu pentsatu, honean iritsi gara eta ez. Orduan, ume bat jaiotzen denen herri, festa. Guain zaitu bazatea nola lortuko duzuen. Hau, hemen, bueltak eman dezara. Herri txikiak ematen duela erlazioak egituratzeko beste modu bat. Munduan egoteko beste modu bat, ez? Askoz gehiago parte hartu barraukagu herri handigo baten baina. Gutxi gora bera, 5% destinatzen dugu eskolaren. Nik zentzu hortan ikusten dut, inbertsio oso emankorra ikusten dut. Txikitasunaren edertasuna eta txikitasunaren sostengarritasuna. Eskola txikiri gabe, herri txikiak eliateke berdindak izango. Orduan izan da pixka bat bizitzaren ariketa bat.